EH Bildu lehendakariak alderdi guztiekin egin nahi duen bilerara joango da. Hala ere, ETBko Egunon Euskadi saioan, Pello Urizarrek esan du aurrekontuen negoziazioan ikusi dela lehendakariak EH Bildu baztertu duela, eta bere ustez Urkulluk ez du aldatu ikuspegi hori. Nik uste argi eta garbi daukala Urkulluk erabakita alduen enean alderdi sozialistarekin egingo duela akordioa, eta hor dauka alderdi popularrak ere bultzatzen duela, bultzatu nahi duela alderdi sozialista akordio horretara, eta erabakita dauka gurekin ez duela nahi. Hala ere gu, bilara horretara agertuko gara, eta berriz ere gure proposamena mailan jarrita. Eusko Alderdi Jeltzaleak ukatu du lehendakariak inor baztertu duela. Urkulluk eta Eusko Jaurlaritzak berriro alderdi guztiei zabalduko dautzi eskaintza hau, eta ez gagoz ez batzuen ez besten alde. Gagozana da Euskadiko gizarte honen ongizatearen aldeko apustu sendo bat egiten. Ez da posible izan aurrekontuak onartzerakoan, ia orain posible da eskaintzen dugun akordio politiko zabal honetan gutxienezko lotura batera heltzea. Itxaso Atutxak errazago ikusten du orain adostasunak lortzea aurrekontuek zekarten epe zehatzi gabe. Alderdi Popularretik, Antonio Basagoitik, bere blogean esan du, Urkullu nora ezean dabilela, joan den astelenean PSE eta PPri eskainitako ituna, handik 3 egunera denen arteko goibilera bihurtu zuelako. Bestalde, Patxi López kritikatu du, Rubalcabak estatuan PPrekin itunak egitea defendatzen duen bitartean, berak Euskadin ez duelako onartzen PSek eta PPek elkarrekin ezer adostea.